Sarea ezinbestekoa da gure egunerokoan. Etengabe erabiltzen dugu zerbait ikusteko, bidaltzeko edo komunikatzeko. Baina zer da zehazki? Badakigu nola funtzionatzen duen eta zeinek arautzen du bertako trafikoa. Norena da internet? Ez dira galdera errazak, baina baditugu erantzun batzuk. Sarea esaten diogun hori, elkarri lotuta dauden sareen multzo erraldoia da. Zerbitzariz, lurrazpiko kablez eta trafikoa antolatzeko gailuak diren routerrez osatuta dago. Gauzak sarean gordetzen ditugun lekuari lainoa deitzea beraz, ez da agian egokiena. Lainoa deitzen dugun hori beste norbaiten ordenagailua baino ez da. Sareko elementu guztiak nonbait daude zerbitzari fisikoetan eta kable ukigarrien bidez garraiatzen da dena. Imaginatu internet leku desberdinak lotzen dituen errepide sare gisa. Kasu horretan, tokiak gailuak dira, konputagailuak eta telefonoak adibidez. Eta informazioa leku batetik bestera daramaten kableak eta antenak aldiz errepideak dira. Errepideak baditugu hortaz. Baina jatorrizko informazioa non dago jasota? Zerbitzarietan, bai. Zerbitzariak dira informazioa bildu eta banatzen dutenak. Gero, bideratzaileak ere badaude. Errepideetako bide gurutzeak bezalakoak direnak. Datu trafikoa norabide egokian bideratzen dute eta azkenik ezin ditugu ahaztu itsaspeko kableak. Kontinenteak lotzeko ozeanoak zeharkatzen dituztenak. Eta nola daki informazioak nora joan behar duen? Horretarako IP protokoloak erabiltzen dira. Sareko elementu bakoitzak helbide zehatza du eta nodo bakoitzak bere postakodea. Badira internet sare pribatu eta zentralizatuak. Sare horiek kontrol puntu bakarra dute. Imaginatu enpresa bat, adibidez, informazio guztia biltegiratu eta kontrolatzeko zerbitzari zentral bat duena. Zerbitzari horrek huts egingo balu, sare osoari eragingo lioke. Sareak zentzu orokorrean hartuta ez du arkitektura zentralizaturik. Puntu askoko armi-arma sare baten antza dauka. A-lekutik B-lekura iristeko bideak asko dira. Eta beraz, errepideren bat ez badago erabilgarri, informazioak beste bide bat hartuta helduko dira. Horrek bermatzen du sareak etengabe funtzionatu alizatea. Interneten deszentralizazioa garrantzi handikoa da. Zentzurarekiko eta akats teknikoekiko erresistenteagoa egiten baitu. Horrela funtzionatzen du internetek, baina nork agindu edo gobernatzen du bertan? Nork hartzen ditu erabakiak? Ezin da esan internetek jabe edo agintari bat eta bakarra duenik. Hainbat eragilek parte hartzen dute zer egin horretan. Gobernuek, nazioarteko erakundeek, enpresek, gizarte zibilak eta komunitate teknikoek. Aipatu ditugun IP helbideak esaterako ICANN korporazioak kudeatzen ditu. Interneten gobernantza foroa esaten zaion biltzarra ere badago. Bertan jorratzen dira sarearen ezaugarriei forma ematen dieten hainbat eztabaida. Ez dira azaleko kontuak. Halako foroetan ebazten da adibidez nola kudeatu erabiltzaileen pribatutasuna, zer zentzuratu eta zerrez, edo nola bermatu adierazpen askatasuna. Sarearen arkitektura eta gobernantzarekin estuki lotuta daude informazioa enkapsulatzeko eta arautzeko estandarrak. Protokoloak esaten zaie gailu desberdinek haien artean zein informazio eta nola elkarbanatu dezaketen esartzen duten arau multzoei. Badira protokolo batzuk irekiak eta estandarizatuak daudenak. HTTP adibidez. Horri esker, edozein gailutatik zar gaitezke guk nahi dugun webgunera. Berdin gertatzen da email kontuekin. Berdin da posta zein zerbitzutan izan, gure zerbitzari propioan edo Gmail gisako multinazional batean, elkarri idatzi eta irakurri gaitezke. Kontrara, sare sozial gehienek zerbitzu opaku eta itxiak dituzte. Euren zerbitzuak erabili behar dira derrigor eta ezin da batetik bestea kontsultatu. Erabaki horietan eragiteko gaitasuna duenak botere izugarria du eta botere hori helburu komertzial edo geopolitikoekin ere erabiltzen da. Amerikako Estatu Batuetako gobernuak adibidez, TikTok blokeatu du jatorri txinatarra duelako eta mesfidantza sortzen dielako horrek. Eta aldiz, Txinan ez dago Google erabiltzerik. Interneteko gerra hotzaren mugimenduak direla esan daiteke. Ez txuri, ez beltz. Internet sare ez zentralizatua da eta horrek egiten du askeago.
Baina hala ere, bertako informazioari mugak jartzen dizkioten eragileak egon badaude. Onerako edo txarrerako. Baina internetek erabiltzaile huts izatea baino aukera gehiago eskaintzen ditu. Ez bazaizkigu zerbitzu itxiak gustatzen, gureak sortu ditzakegu eta horretan ari da jende asko bestelako zerbitzuak sortzen, auzolanean. Zein izango da interneten etorkizuna? Sare ez-zentralizatuek eta protokolo irekiek zirkulazio askea bermatuko dute? Edo gero eta mugatuagoa izango da? Antolatuko gara erabiltzaileok erabaki horietan eragiteko? Ikusteko dago.